Eguerdion, Euskal Herria, eta ongi etorriak Euskal Telebistako sukaldaritza saio lehenengo saiora. Honena, ere txarrerez, goizeko lehenengo saiora ongi etorriak, eta gaur, pixkat bidaiatu duzuen gero, ontzia ikusita, jakingo duzue gutxi gora bera gure bidaia nun hasiko dugun, ez? Hor Gibraltar aldera joan, itxasua zeharkatu, eta Marruekosen taina erabiltzen dute, ontzi hau. Normalean bustinezkoak izaten direla, baina kasu honetan indukziorako badaude prestatuak burnizkoak, eta oso tipikoa da bertan arkume taina. Gukingo duena gaur arkumea hartuko dut, arkumea saltzan, azkenean taina hartzen du ontziagatik. Saltzan ingo dugu, guarnizio moduan emango ditu hemen barazki batzuk, gero arroz berezi bat ingo dugu labean, zeineko maspasak eta eramango dituen, eta orduan hori, plater oso bat, hau janda gero siestara, eta asko jota, horrelako ensaladatxo harin bat jandezakegu, honekin batera, ez da, Armintz? Zigor, esan bezala, ensaladatxo bat ezin hobe dijoa honekin, zeia, proteina dauka, saltxa dauka, eta ensaladatxo bat ederki dator. Eta nik egingo dutena izango da, hori, ensaladatxo fin bat, kuyatxoekin, momentu batian egingo duguna, non mandolina batekin moztuko deten, gorrituko dut zartagi batean alde batetik bestetik, eta, fruitu lehor batzuk eta horrela, gehituko dizkiot, gazta krema, urdai azpikoa, beraz zerbait errexea, zerbait goxua momentuan egiteko, eta arkumearekin jateko, edo beste edo zein haragi edo platerari laguntzeko ezin hobea izango dana. Gaurkoan ikusi duzu moduan gauza bereziak ekarri dizkizuegu, eta ikusi nahi duzuen nola prestatzen diren geratu gurekin, eta adi lehen errezetari. Mertxikale horrak eta aranpasak xerratan moztu eta mahaspasekin batera limoi zuku pizka batekin ur berotan beratzen utziko ditugu ordu betez. Tipula eta baratxuria serra finetan moztu eta taiginean erregosten jarriko ditugu olio pizka batekin. Arkumea gatzez eta piper beltzez ondu eta hau ere taiginin barrura. Espeziak lapikora gehitu, saldarekin busti eta utzi ordu erdiz egosten. Arroza egiteko tipula erregosten jarriko dugu, jarraian beratutako fruitua gehituko dizkiogu, estia gehitu, ondo nahasi, arroza botako dugu, eskaia eta ereinotza ere gehitu, saldarekin busti, laberatu eta 20 minutuz 180 gradutara egin. Arkumea erdi eginda dagoenean, gainean barazkiak ataletan moztuta jarri, beste 20 minutuz irakiten utzi eta zerbitzatu jarraian arkumea arrozarekin lagunduta. Az gaitezen beraz lanean, eta esan dakoa lehengo ingoitu dana da. Hemen, aranpasa hauek eta mertxikale hor hauek ero, xerratan moztu, eta hauek ero jungo dira arrozarekin batera. Orduan, oingo ditu dana da ur bero pixkatekin, eta limoi zukuarekin, gutxienez ordu erdiz, hidratatzen utziko ditut, eta gero arrozerako erabiliko ditu. Eta gero jungo naiz, bitxia da, zekusi ditut, taiginan hainbat errezeta, eta denetan, zerbait ezberdina? Ez, tipula denetan xerratan moztuta. Da ni holako errezeta bati zein, gero ez dio dena birrinduko saltza, nik txikituta jarriko nioke kipula. Zer jatzen dugu, Julianan edo horrela? Juliana, xerra finetan moztuta, baratxuria eta kipula. Eta denak, irakurritxut, hainbat taigin ezberdina, daude arraianak, daude barazkianak, behianak, txalanak, ero danakoa, eta denetan xerratan moztuta. Eta nik dugu, nik honi txikituta gehituko nioke, baina, ni baino gehiago. Nola egingo dugu, orduan? Juliana ningo. Betiko eran. Badakizu, gaurko protagonista, taigina izango dugu. Taigina deitzen zaio, gisatuari, hau da, platerari, eta baita ontziari. Orduan, ikusten dezuek, edo diseinu nahiko modernoa daukala, nahiko kuriosoa ez da, eta ez da apaingarrirako bakarrik. Baizik eta balio du, barruan sartuko ditugun bai barazki, haragi edo osagai guztiak, honek egiten duna da, su motelean kozinatzen da, eta bertan geratzen diran, zuku guztiak, barruan geratzen dira. Orduan, motel kozinatzen dira, zapore guztiak hortxe ondo nahazten dira, eta lortzen duzuna da, hori,
zapore gehiago izatea eta ez lurruntzea, ze batzutan, kozinatzen dugunean eta horrela, zapore guztiak asko lurrundu egiten dira eta ez da hainbeste zaporeekin geratzen. Kasu honetan, tailinaren bitartez, tapa moduan egiten du eta egiten duna da, lurruntzen dan guztia kondentsatu egiten da barruan, gero ozterako garaian berriro bera dijoa. Eta hortxe kontzentratzen da zapore guztia. Gaina dauka hori erditik erortzen da lagana. Hori da. Egiten duena da, honek tximini antzeko honek ez daukala zuloa. Honek ez dauka zulorik. Orduan dana kontzentratzen da. Hemendik gora etortzen da, eta hemendik erditik behera berriro eta zuku guztiak hor gehatzen dira. Orduan, hemen taiginean egin behar baduzu zerbait, beti saldarekin ero busti egiten da, baina gutxi, ez du behar likido asko, ze ez dugu galduko lurrunduta likido hori sartzen duguna. Hori da, beraz, kozinatze berako garaian ez bota ur asko edo gixatu horri, ez bota ura, ze berak askatzen du, bai tipulak askatuko du, arkumeak askatuko du, eta ur guzti hori ez da lurrunduko esan bezala, bertan geratuko da, beraz, ur asko gabe kozinatu daiteke. Eta gero, baita beste gauzak, kontu zibili, jute mazarete, arroko zera, oporretan ero, saltzen dituzte tailin pila bat, opari moduan. Batzu dira, apaingarri moduan. Hor, galdetu, ea kozinatu aldan horrekin. Ze batzuk uste dituzue oso ondo margotuta, oso politak eta direna, baina horiek kozinatzeko ez dira gomendagarriena. Nik olako batean ez da kozinatuko nuke. Orduan, beraiek esate dizute, galdetu dizute, kozinatu ingo duzu honekin da, bai. Orduan ja, esan dakoa, normalean buztinezkoa dira, baina gaur egun ja industriorako prestatu da ero burnizkoak, ero azpilan Zuk esaten dituzunak, bida, souvenir dendatan edo horrela, edo merkatuetan eta horrela saltzen direnak. Baina batzu badira kozinatzeko eta ez datzuk ez. Paingarri gisa saltzen bali badute, egia da forma daukatela eta souvenir bezala ondo dagoela, baina gero kozinatzeko ez dula balio. Esmalte horiek ez dira osasuntsuenak izango ziurrenik. Enuke esango. Beraz, badakizue, denda espezializatu batean edo horrela, aurkitu ditzazkezue, Eta, diseinu aldetik eta horrela, nola daude margotuta kanpotikan horrek ez dut erikusirik garrantzitsuna da, ze material erosten dezun, ze gauza batzuk balio duko duzue gauza batzuntako eta beste batzuk bestentzarako. Hemen, gutxi gora era, 5-10 minutuz, kipula eta baratxuria, olio txorrotadun batekin, erregosten. Eta tapa jarri eta utziko du hemen erregosten. Bien bitartean, arkumea. Zandako, arkumea, normalean, tipikoen arkumea da, baina erabili alduzue, txala, oiaskoa, txerria beraiek ez dute erabiliko, normalen ez dizue inungo errezeta arabiarretan txerririk ikusiko, normalen moduan, ez dutelako jaten beraiek, baina arkumea, idia, nik itxaskiekin eta barazkienak errezeta pila bat aurkitu ditut. Eta nik 2 liburu dauzkat Marrokoko sukaldaritzan, eta biak esan dakoa, oso antzekoa dira errezeta biak. Hau, hemen, ontzen dan bitartean, hemen utzitut, 10 minutu barri joanek, ingo dudana. Taina, iskina batera, hor, geldi, tak. Hemen, honi egurra emango dio, irura, eta temperatura, honek burnizkoa daukatena da, temperatura 6 hartzen dute, pila mantentzen dute, orduan, normalean 6 ero, amarretik, batetik amarrea badut bakazu egin darra, 6 zazpira kozinatzen baduzu, honekin 3-4 kozinatzea, benetan interesgarria da, eta ondo doa. Orduan, elektrizitate gutxio gastatzen du. Zer ingo dudan? Arroza jarriko dut martxan. Horretako, hemen ja, arrozarako doaz, hemengo barazki hauek beratuta, dagoeneko, lehendik ordu bete, hauek ja hemen beratzen izan ditudana. Jarriko dut oliba olio txorrota bat, tipula bat hemen dagoa txiki moztuta, hau erregozi, eta gero hauek iragazingo ditut, bertara sartu, eta gero arroz luze bat erabilizazu da ontako. Holako basmati arroza, edo arroz luze, ale luzekoa. Hori, eskaiarekin eta ereinotz osto batekin. Eta labera da, hori da berezia, tapa jarriko dugu, orduan behar dugu, ez dela aluminio paperarekin estali, eta hau labea, 180 gradutara, 20 minutu. Beraiek asko arkume erabiltzen dute, gu txerria bezala dana erabiltzen dugula. Osea, burutikan buztana dana jaten dugula, beraiek ere arkumearekin dana, hau da, burua ere aprobetxatzen dute, begiak jaten dituzte, giltzurruna, dana aprobetxatzen dute, horra ez dute ezer botatzen. Hemen hainbeste arkume ez daukagu, ohitura hori, egia da, kontsumitzen dela, baino, hemen gehiago gara, errexago, oiaskoa, txerria txala, Eta hortikan askotan ez gara ateratzen, eta egia da, badaukagula hemen ardia jateko aukera, ez da, arkumia, beste, aukera batzuk non,
gutxiago. Pixka bat aldatzearen, ez da, eta egunero berdina jatean aukera bikaina dela. Arkumea guk egia gure etxean bauko gutxura jateko urte guztian, ez dago arkumea, orduan bertakoa, esan dezagun. Eta zapore fuertea dauka. Jende guztiari arkumea ez zaio gustatzen. Nik uste beraiek txikitatik eta ohitura daukatenez, eta hemen, bueno, nik gure inguruan arkumea, eta esatezu, gure etxean olako gutizi bada, arkume burua labean erreta, bi hiru sartu behar ditu da labean. Hemen prestatu gendun duela hilabete edo... Eta gure txikiek eta jaten dute, eta txikiak azkenengo, eta begiak jaten dira. Bai, nahi oso, jantzituen begiak eta danak, eta erra dago, jantzazue, arkume, prezioz, karo, hoi asko merkiagoa da. Bai. Bauzkago, txerrikia merkiagoa da, baina, bueno, noizean ben jateko ni gure txean jaten du arkume. Bai, eta ia da, zaporez fuertea dagoela, eta gaurkoan adibidez, kurkuma erabiliko dugu. Bai. Orduan, kurkuma egia da, zapore ematen diola, intentsitate hori ematen dio, egia Morokon espezia pilo bat erabiltzen dituztela, eta beste, arkumeak izan dezakeen zapore fuerte hori egia da leundu dezakeela, eta, bueno, kurkuma eta zitzeite belma dugu, hau, Asia ego-ekialdetik handator, eta egia da, Indiako gastronomian pilo bat erabiltzen dela. Kurkuma pilo bat erabiltzen da, eta bai gastronomian, eta baita medikuntzan ere, Badazke propiedade oso interesgarri asko, non medikuntzan ere erabiltzen dan, eta horietako propietate bada kurkumina. Antiinflamatorio moduan ibiltzen du. Hori da. Nik hartzen dudan pastilla, mina golpe hartzen duen, kurkumina hartzen du. Hori da, bada, antiinflamatorio eta antioxidatzaile moduan balio du kurkuminak, eta kurkumina da, horrek dauke propietateak ematen dio kolore horia. Orduan, kurkumaren ospea alde batetik dator kurkuminaren gatik. Erki, bueno, hemen, kipula dantzan, fruitu lehorrak, zan dizuet, normalean kuskusa, erabiliko luketean, arroz bate lagungarri moduan tallinana, baina guk zerbait beste arroz berezi bat nahi nuenin, orduan mazpasa bota ditut hemen. Gero, estiko jarakada bat, ereinotza, erramua, eskai adar bat, eta esan dakoa, arroza luzea, eta honi, botako digu, ia bere bikoitza, ziok bikoitza botako zeatik taparekin ingo dugulako, eta labean ingo dugulako. Orduan, oin, saldarekin busti justo eta estali ingo dut, eta labera doa, 180 gradutara 18 minutu. Egin daiteke arroz zuria, baina, bueno, honek, arroz honek beste xarma badauka, Eta honek ez dauke zer ikusirik. Herrialde arabiarretan gozoa gustatzen zaila, eta hemen ez diak gustatzen, baina... Gozo ikutua dauke ez, Itzein, legunean briko horea erabiltzen dula, eta itxeko baklava, esan gendun, pastela, oiasko pastela, beraien erzeta tipikoa, horre ere, kanela erabiltzen dute, eta badauka gozo ikutu bat. Egundo eta bostekoa da, orduan hemen barritut, bost. Kurkumina eta hitz egiten ari ginela, badago ikerketa bat egin zen duela gutxi, 3 talderekin, non esaten duen kurkuminak ondo eza, hau da, urdaileko ondo eza dutenen pertsonei, azidotasuna jetxi dezakeela. Orduan, horretarako egin zen ikerketa bat 3 talderekin, talde batek homeoprazola hartzen zuen, beste batzuek hartzen duten kurkumina, eta beste batzuek, 3. taldeak hartzen zuen, nahasketa bat, homeoprazolarena eta kurkuminarena. Eta, bueno, ikerketa honen bitartez ikusi zuten, 3 taldeak hobetu zutela denboraren poderioz azidotasun hori, ezta? Mai hori jetxi egin zutela, orduan, bueno, ikerketak esaten du, balioko lukeela horretarako, kurkuminak. Gero, bakizun nik ze pentsatzen dut askotan, bai, zigor. Zer? Aber, nork egiten duen ikerketa hori, ezta? Zin da hon ikerketa horien atzean. Ze ni asko... Zein da? Hau kurkimin enpresa. Hori da, orduan, karo, igual kurkuma saltzen duen enpresa bat bali dago ikerketaren atzean, seguraski, ez? Baina, holako zerbait argitaratzen dutenerako, egon barra atzean enpresa independiente bat, teoria. Egon barko luke, bai. Baina askotan izaten dira enpresa pribatuak non beraien produktua saltzen dituzte, eta igual iten dituzte
hogei ikerketa, 19 gaizki ateratzen dira, bat ondo, eta igual 19 horiek ez dira argitaratzen, argitaratzen da bakarrik ondo dagoena, eta lairak ikusten ez du ikerketa, eta bidazte ondo, eta gero igual ez ikusten horratzen egon da guztia. Armin zemen itzen genuen, kiwiaren onurak, onartu dala kiwia komunera juteko, balio dela, gaina, hau da, baina zeinek sustatu zuen, zeinek bultzatu zuen ikerketa hori, Australiako marka famatu batek, Zelanda berriko uste dela, Zelanda berriko marka famatu kiwiak saltzen dituena. Horre bultzatu zuen, hori bai, gero emaitzak eta hori, izan zen zientzileari batu, mediku talde bat, zeinek eman zioten, hori balio duela komunea juteko. Bueno, arkumea, gatzez eta piperbeltzez ondua, eta ingo duguna da, bi aldetatik pixkat gorritu, eta gero, bertan botako ditugu, jengibre hautza koiarakada txiki bat, kurkumak koiarakada txiki bat, eta koiarakada laurden piperbeltza. Gehi, hemen daukadan, Amari lapurtutako eskaia, hauek Amari lapurtzen dizkiet, eta gure badatza horretako dauka. Eskaiak ereñotza ere erabiligu, ereñotzaren arrozean, junda, arrozean junda, oidea, kasu batzutan eta etxeetan eta horrela, ereñotza egosi bezala egiten dituzte, alde batetikan ematen dio usaina etxeari, eta bestetikan jende askok pentsatzen du horrek bai erlajatu egiten dula, propietate batzuk ematen dizkizula, adibidez estresa gutxitu, arnasarin molestiak ere pixka bat jetxi, Bai, ereinotzak irakitean. Lurruna erabiltzea hori guztirako. Aireztatzeko ero danudako. Eta jenteak horrela erabiltzen. Bai, izango da, agian izango da. Nik hemen bagizu, nien naiz oso ereino zalea, erabiltzen dut errezeta askotan, behar da, baina nik bestela gure egunerokotasunean, etxean, ezertako. Eta ni daukan lagun bat, botatzen diola dilistei. Eltzekari denei botatzen dira, oda, dilistak bai, gero egiten duenean edozein gizatu denei botatzen dira ereinotza, olagarroa egosteko ereinotza botatzen dio, denentzako. Eta bere, gustatu ikeza, berak, esaten dut, gustatu ikeza. Egia da, zapore bizia daukela, eta, bere ikutua ematen diola. Adibidez, arroz txuri bat egiten malmezu ereinoz batekin, kriston zaporia hartzen du, arroz horrek. Ni baguzun gustatzen zen ereinotza pila bat. San Blasetan, ereinoz adar batean, San Blaso pila sartuta saltzen dituzte. Holako adar bat, eta oso tipikoa da, hartu, erosten duzu, eta han daude sartuta, eta holan gustatzen zen ereinotza pila. Zuri gustatzen zaizuna da, opila. Bueno, baita, hori ere. Bueno, gaurkoan arkumea erabili dugu zigor tallina egiteko. Zuri, zeiru ditzen zaizu? Egiten balin badugu tallina onjo batekin. Oain esango ditut zergatikan galdetzen ditu. Ebarazki tallin bat nahi duzu esan? Onjo batekin, bai. Onjo berezi batekin. Nola onjo berezi, a ver. Esplikatuko ditut. Bezedez, jentea hor galdezka dago, zertan, nundi goazen. Zientzilaritzaile batek, duela gutxi ikerketu zuen, onjo berezi batetik abiatuta, eta genetikoki modifikatuta lortu zuen elikagai, proteina handiko elikagai bat, haragi zaporia eta haragi tekstura daukana. Orduan, eta baina barazkia dala. Ez da animali jatorriko. Ez. Onjo bat da, non haragi zaporea daukan eta haragi tekstura hori daukan, proteina pilo bat dauzkan, baino hori, ez dauke batari haragirik. Baina, konbentzitzen zaizu? A ber, ni ez zaitu. A ber, genetikoki eraldatu badute, zen nahi duzaten. Ni holako gauza beti pixkat atzera egiten dute. Egia da, alde batetik, lortzen badute, biharko egunean, ez dakit, behi aztegiak ez dakit, zezaten dute gaur egungo kutsaduraren zati handi bat, gaur egun dauden aztegi handi hauetatik datozela. Orduan, handi horietako batzuk, piotxi ez dakit, gutxitu, ez dakit, kutsadurara begira izaten bada, horra begira, agian, baina ni zen ez, nik oso tradizionala, eta holako gauzak beti danak luparekin. Hemen kasu honetan lortu dute 188 proteina gehiago lortzea jatorrizko ontxo hori
baino, hau da, Vale. dexente proteina gehiago. Eta aldi berean, beraiek esaten dute, bueno, egia da, berotegi efektuari eragiten dionak, dexente murrizten dala, ze aragia ekoizten dugunean noski, asko ze, berotegi efektu gehiago sortzen da. Orduan, bueno, elikagai honen bitartez hori ere murriztu daitekeela. Ja, eta aragiak baino zenba gutxiago ez dut esaten, zenba proteina gutxiago daukan. Ez. Hombre, behitu, nik hemen tofua erabiltzen dugunean, da egia da, jende bat dagoela, ez dakit, aragia jatea ero, kostaitzen zaiona ero, testura jente helduari eta holan, gogorra dalako ero, eta orduan alde hortatik proteina saltzeko beste modu bat eskuragarria dagoen, eta non bigunan eta digeritzeko errazata, alde hortatik ondo iritze zait, eta hemen ere, ematen badizkigu, aragia beste proteina eta beste aukera bat izatea. Gaizki, ez dut aurkitzen. Hori bai, nimen beti atzera egiten diana hori, bai, hau genetikoki... Genetikoki gauza pentsatzen ditezuna, baina gauza asko daude, pentsatzen ditezuna, baina gehiago, adibidez, ardoa egiteko eta horrela, duela urte pilo bat, sartu zen hemen gaixotasun bat, non ia denak desagertzeko zorian zeuden, eta garai horretan egin dituztenak ere bai, genetikoki aldatu, pixka bat, hori ez, gaixotasun horrek berriro ez erasotzeko. Orduan, landare pilo bat eta arrola pilo bat daude ere genetikoki pixka bat modifikatuta, ze, gaixotasunen kontra ere joateko, ze bestela gaur egun igual ez genituzke izango. Filoxera izena zuen gaixotasun horrek, eta horregatikan guk pentsatzen duguna, baino produktu gehiago daude nik usten dut modifikatuta. Desgraziz edo, baino egia da horrek ere zaporea aldatzen dula, betiko zapore hori igual galtzen dugu, ezta? Baino ez baldin zan horrela izango, igual gaur egun ez genituzke ezagutuko. Bakizu nora zan eritxi filoxera? Nora? Kanaria Ruartetan. Orain dire dauzkate, maztiak eta betikoak, eta ara filoxera zan iritsi. Zan bitxia. Bueno, guarnizio moduan, oso ohikoa da, eta higinetan eta jartzea, gero, Jordanian eta izan ginenean, da jan izan gendun egun bat, eta han gero barazkia jartzen dituzte, barazkia ezberdinak. Atala hunditan, eta gero, izan dagoa, nik 20 minutu utziko dut honi hemen utziko diete egosten, eta gero jungo da, laurdenetan ero moztuta, kuiatxo ere laurdenetan moztuko dut, lau zatitan, azenarioak ere zurituta eta lau zatitan, eta erolan oso, poliki ateratzen dute, ez? Han egiten dena da, hartuta idina eta mai gainean ipini. Osea, maian zerbitzatzen da, hori da, erdian, gero tapak kendu eta hortikan banatzen dela. Ez dala plateretan jartzen hemen sukaldian eta platerak eraman, baizik eta, maiera eramaten da, eta da modu bat, non ikusten dan, eta denak, elkar banatzen duten, bazkaria. Hori, ohitura hori asko egiten duten danak elkarrekin, jatiate hemen, beti zardotegian indan, mai luze bat eta danak eserita erdian da, hartu erditik. Holan, izan behar da, dana platera hartuta eta zer etxera. Erotu behar. Bueno, lagunok, esan dakoa. 20 minutu honi utziko digu hola, gero, barazkia moztuko ditut, barrura sartuko ditut, beste 15-20 minutu, eta bien bitartean gogoratu, arroza labian daukagula egiten. Hori ere, 20 minutu. Dena gaur 20 minutu dago. Bueltan gara lagunok, arroza prest, armintz, ez sekutu ezertarako ere. Zeba. Kutu, lasai. Berua, hemen dago. Bai, berua, oso berua. Eta esan dakoa, oin, arkumea ja erdi egina dagoela, baina oraindik falta zaio. Zenba falta zaio? Patata eta barazki hauek egiten tardatzen duten denbora. Hau izango da, laurden eta moztu esan dakoa. Eta holan txukun jarri gutxi gora bera. Eta lagungarri moduan, arroza gehi barazkiak. Nola notatzen dan kurkuma, dauken kurkuma. Eta usaia. Bai, usaia eta koloria. Gaur egun adibidez, zuk ezagutzen duzu golden milk. Edaria. Txorienen egin gendun txorienen, bai, esnearekin, kurkumarekin, kafeteran da oso polita egin gendun. Hori da. Golden milk ezagutzen eduzunentzako, esan nahi du urrezko esnea, bale? Urrezko esnea daukelako esnea eta dauke kurkuma, horrek ematen dio urre kolore hori. Ez da, horretaz gain, gero beste espezia batzuk ere izan ditzazke, adibidez,
kanela, piper beltza, bueno, aukera gehiago jengibrea ere. Jengibrea bota genion. Ere, bota zenioten? Bai, estia gero bota genion baita ere, gozagarri moduan. Bai, azkenen dazke, propietate nutrizional nahiko onak, eta, bueno, da alternatiba bat, kafea edo tia edaten duen nentzako. Beste aukera bat. Gaina oso politia egin duen, baduzu nola egin duen, kafeta da italiarra, azpian sartu genion esnea. Bai. Eta gero kurkuma eta kafea botatzen da ontzian. Orduan, tapa irekita ikusten zen, nola esne, urre koloreko esnea ateratzen zen, eta gero hori zerbitzatzen zen duen da. Bueno, oso... Zapore aldetikan, zer dut ez gozoa da. Bai, azkenean, egin duen gainola, edari vegano, barazki, edari vegetal batekin erustu dut ingen duela, eta, bueno, zerbait, originala, guk zerten duena, telebista da, eta telebistarako gauza berriak erakutze behar dira, Bueno, barazki hauei, gatz pixka bat, eta esan dakoa, honek, tapa jarri, eta hori bai, oin, hemen, honek azkenean labe baten funtzio ere egiten du, hemen dena egosiko da, tapa altzatu gabe, utziko du beste 15-20 minutu, eta prendazako. Labean ere egin ditzakela, ez da? Sartu labean, bana barruta. Ero betiko lapiko batean, egiten baduzu, taparekin ere, berdina da, honek egia da, bueno, lurrun guztiak erdira doaz, eta ez da gizet, nik ez dakit, errezeta hau, dastatuko genuke, gure betiko etxeko lapikuan, ero ontzi honetan, ez dakin nabarituko genuke saborea. Beste itxura bat ematen. Baina hau politxa. Zer ez uzatia. Horako katxarro bat etxien eukita, eta ja, etxean daukagunez, hemen eltzekarik gehiago bingo ditu. Ointxe gatoz. Gaurkoan txorienen sartu eta ematen du horrelako marraketxeko kale estu horietan sartu garelan, eta horrelako usaina datozkio gaur. Bai. Oso benetan platera ere, platera ere ekarriot. Bueno, eta platera batzetik eno erakusten, baina platera hau bazan baita ere zintzili jartzekoa, hemen dauzkan zulotxo batzuko lan, apaingarri modun, baina, nik uste dut, errezeta honekin, nahi eta nahi ez horrelako platera bat erabili behar dela, ez? Bueno, gure, arroza, listo? Bapo jarriko behar. Bueno. Iskina batian, horatu, hemen dauzkago, mazpasak, aranpasak, mertxika lehorrak, estia, eta... Kuskusarekin egin daitekela ere. Hori nahi duzuena. Eta orain, jarriko diguna, barazki pixka danetik, zenarioa, patata, eguneko barazki porzioa ere, hortxe. Gutxora, bera? Eta, venga. Eta aragia. Iztarra, eta izina, venga, eta lau. Hementxe. Eta saltxa pixka. Saltxa pixka. Bai, arroza eta eraman da, arroz honek orain, lehen zeukan, bakizu agua daukadola hemen, listua darri dala hemen, emozionatzen nahi naiz. Karo, ya pentsatzen nahi naiz. Nondik anasiko zea? Hemengo arroz berezi, bitu, hau? Hemengo arroz hau, azira zurgatzen, hemen bota izkion saltza guztiak, espezie guztiekin. Lehen zeukan ikutua, gehi, nik ez dakit nondik anasi, aragia, arroza... Elduko dugu, lasai. Lagunok, labur bilduta. Hemen daukazue gure arkume tailina. Labana, sardeskak... Honek danak behar du, dana ez da? Txulena, nik bazpare dana ateako den. Bakoitzak nahi duna hartzeko. Nik sardeska eta lanekin hartu. Nahikoa. Bai. A ver, nik arrozazuk, hemengo aldean dago zu aragia. Aragia xamur ikusten da, Ateatzen da, bikain. Nik arrozakin bakarri janik guau, Pepe. Bueno, Ze hona da hona arroza. Nik arkumearekin esiko nahi. Zemut? Xamurra, ez? Xamurra. Desein egiten da. Zapore guztiak, kurkumak ematen diona, espeziak ematen diona, saltxa... Bikaina. A ber, arroza. Aranpasakin. Etxetik atera gabe, bidaiatu aldala. Momentu batean, Afrika iparraldera jungara, osasuntxua, garbia, gozoa. Bai. Eta... Zapore guztiak bertan geratuta. Eta orain, kuyatxoa... Ensalatxo bat egingo dugu? Kuyatxo hemen daukagun ondan, kuyatxoarekin beste zerbait egingo dugu.
etxean kuyatxoak bali badituzue, eta ez balin badakizue zer egin, erakutsiko dizuet modu erraz bat eta goxo bat ensalada paregabe bat egiteko. Kuyatxoa fin moztu eta zartagi batean oliba olioarekin gorritu. Beste zartagi batean intxaurrak txigortu. Platera muntatzeko kuyatxoak, intxaurrak, gazta krema, urdaiazpikoa, errukula, oliba olioa, gatza, piper beltza eta gozatu. Beraz, errezeta honek ez daka inongo misterioek edozein entxalada bezalaxe, eta horretarako nire kuyatxoa hementxe daukat labanarekin moztu dezakezue, ala mandolinarekin. Nik hemen mandolina badauket, orduan egingo detena da, zartitan moztu, ze ondoren ingo detena da, zartagi batean olio pixka batekin gorritu, alde batetikan eta bestetik. Gero, hemen dazkadan osagaiak horitxek izango dira danak entxalada egiteko. Ingo detena da, intxaurrak pixka bat txigortu, zartagi batean, eta listo. Eta hemen ikusten dezuen pistatxo hau, astelenean egin nuen baklaban, sobratu zitzaidan pistatxoa esan dut. Hoi erabili behar dut, eta ia da, errezeta honetan pistatxoa ondo dijoala. Edo zein fruitu lehor, balioko luke. Eta galdera, claro, jendea hor galdezka hongo da, arnitz gorotxategik errukula jango du? Ero apaintzeko da. Jendea etzango atzen, zior. Jendea ja etzango atzen. Jendea etzango atzen. Bite kusi ganean, ensalada esan dut, kuyatxoa, bale, zerbait ensalada desberdin, baina, bueno, eta errukula kusi da, bueno, baietz, armitz, bizia dagoela. Jendea etzango atzen, eta baina esan dut, a ber jaten dut, venga, bat da estatuko dut, horri bat. Horri bat. Bai, dastatzean. Urdaiazpiko azpian. Urdaiazpiko artian gango dut. Bueno, kuyatxoa, gurean noindik ez hasi, baina uda noina badakizue kuyatxoa behin ematen hasten danean, ez dago gelditzerik eta, desiatzen egoten gara lehengo kuyatxoa jateko, eta gero ez dakiku ze errezetetan sartu. Eta, jartzen duzu, pistoa egiten duzu, gero egiten duzu kuyatxo betea, garagiarekin, egiten duzu olako lasainantzekoak kuyatxo erabilita, danetik egiten da, behin azten danean emoten, ero oparitu egiten duzu, hori ere egin dezakezuela hartu, eta familikoei ero oparitu, baina kuyatxoak hori dauka. Azten danean pila bat ematen du, dena batera etortzen da, eta ero janin behar da. Horrein alduzuena da, bestela moztu, laukitan da, eta gero izozgailuan sartu, eta gero erabilizazue, esan dakoa, patata tortilla bati botatzeko botaldiozue baita, pistoa izango zen ohikoena, guarnizio moduan, panatxe bat egiteko, edo zertarako, edo guk gaur erabiliko du moduan, ez? Ensalada batean, hori izoztua ez erabili, hori freskoa erabilizazue, eta egia da gaur egun kuyatxoa urte guztian zehar daukago, baina berez sasoia, udaran dala, eta berarekin, hainbat eta hainbat errezeta, eta mesedez, azalda guzti. Azala jan egiten da, ze jende pila bat dago oraindik, jende pila bat dago oraindik, kuyatxoari, eta alberginiari kendu egiten diola, azala. Eta jangarria bintzat, izaten bada balalako, buruan niri sentitzen dut, txikitan ero izitzaidan saltzen da, ez gustatzen, ez jan. Baina jangarria da, ze batzuk uste dute, kentzen diote, uste dutelako ez dela jangarria. Eta jangarria da, orduan, kuyatxoaren hori jantzazue. Eta betiko errezeta klasiko bat unibertsitatean ikasten duten gazteen artean egiten dana, kuyatxo krema, gaztatxo iruki txikioiekin, hori da klasiko handi bat, etxe askotan indala, azkenion bakarri dauzka, kuyatxoa, negozukipula pixka patata, auki irakiten 20 minutu birrindu, eta gero lako gaztatxo txikioiek irukiak bota, eta listo, eta, dene ikusten, gure txian oindik, pure hori batzutan egiten dugu, eta oso gozoa. Zigor, hemen komentatu nahi dut, nik mandolina erabilidetenen, ja bukaeran, eta zati oso txikia elitzen zitaidanean, hemen arriskua dauka, behatza eramatea daukezu, zorrat honekin, ezta? Orduan, tresna honen bitartez, danak ekartzen dutela, laguntzen du, behatzak, zaintzen eta arrisku hori kentzen, bale? Orduan, etxien eta horrela, eta batez umeakin edo balmazabitzate hori. Horrelako tresnak erabili mesedez, ze bestela, egia da, behatza eramatea
oso errisa dala, Zorroza da mandolina eta horrekin kontu zibili behar. Azkenean, olako mosketa harin iten du, eta beste truko bat. Eta kontuatzen zeaneako ja berandu da. Eta segun, egia da, zu gainean niko lodi jarri duzu, ze horregia mandolinan, fina hori erabiltzen duzu, aragi izati txiki hau eraman alduzu, baina jartzen dizun lodiera, ze honi mandolina bakizu daukazu aukera, zuk regulatzen diozu, lodiago ero finago nahi duzu moztu, orduan, kontu zibili, eta horrelako beti babes gailuak erabili. Nik lagun badaukat, erosi zuela naita arakinan horrelako metalesko guante bat, eta horrekin, naiz eta gero babesa erabiltzen duen, guante horrekin, ze berak bakarrik esan du, nik zigor pentsatzea bakarrik, nahi gabe, moztua naizela, eta horrekin, eta horrelako guante bat erosi zuen, nik uste dut hori gehiagizkoa dala, erabiltzen baduzu babes hori, Ni hemen egiten ari naizena ikusten duzu, Gure kuyatxoa gorritu, alde batetikan, bota doiot piperbeltza pixka bat, gatz pixka bat, eta ingo detena da, oain, inda daudenean, buelta eman, eta ondoren hasiko naiz nire intxaurrak txigortzen, bale? Erabili ditzazkezue edoze fruitu lehor, nik kasu honetan pistatxoa, esan bezala, astelenean erabili nuen eta sobratu egin zitaiten, orduan, erabiliko dut, eta intxaurrak berdina, intxaurrak neuzkan eta horixek erabiliko ditut. Ondo. Atzo, eta ez genuen aipatu, horre izan genuen aipatzeko, atzo, urteko egun bakoitza dauka izendapen bat, ez? Atzo izan zen, gure gremioko langile baten eguna. Atzo, somelierren nazioarteko eguna izan zen. Ardoen. Eta somelierra, bakizu dira, normalen goi mailako jatetxetan, gomendatzen dizutenak, zuk ze ardoeran, segun ze jan behar duzun, ez? Batzutan, usten zara, juten da zuan, eta barkatu, argi daukazue ze ardo, ero usten didazuen niri gomendatzen, ez? Eta, usten dizu zuri gomendatzen. Bale, ze menu eskatu duzu, menua eskatu dugu, ero hau jango dugu. Orduan, someliarren lana da, hartu, eta menu horren arabera ardo batzuk gomendatzea hoiekin, ez? Orduan, olako, jute mazat ez dakit, normalean goi maiako jatetxetara ez, Michelin izardunak eta holan, non 12 plater txiki jaten dituzun, zate izute, aurrenekoekin, txuri honekin, ero honekin hasiko gineke, gero hemen itxaski batzu dago, pasako gera beste honetara, gero, eta beraiek gomendatzen dizut, hor, maridajea edo esaten dela egiten dute askotan, eta, zure menuaren arabera ardoak gomendatzen dizkizute. Eta beraien lana da bada baita ere, jatetxeko bodega, ero esan dezagun ardoak eta zaintzea, gero eskaerak eta lanaitea, sukaldearekin hitz egin, eta segun ze menu inbar duen, ero ze plater berri atera behar duen, horrekin ondo doazen ardoak lortu eta eskatzea. Eta, oso interesgarria, eta jatetxe txikitan hori egiten du, zerbitzariak. Eta ardoak egin daitezke, hau da, maridajea, afinitatez edo kontrakoa. Hau da, zuk balin badaukezu adibidez, plater bat, koipe asko daukana eta horrela, normalean gomendatzen dizue hartzea justo kontrakoa, hau da, ardo garbi bat, azidotasuna eta horrela daukena, zergatik ze kontrastea egiten dio koipe horri eta egiten dizuna da garbitu. Eta izan lehike bestea, justo afinitatekoa, eta afinitatekoa izaten da, adibidez, ardo gorri bat, nahiko fuertea dana, barrika daukena, indartsua dana, eta hori, igual, aragi gorri batekin hartzea, ezta? Hori dira afinitatea, eta bestea da, koipe asko daukana, eta garbitzeko baliodunak, justo kontrakoa. Orduan, izan daiteke bi eratara. Eta gaur egun zeintzuk jarri dien modan baita jatetxe batzuetan, fromelierrak. Fromelierrak? Fromelierra da gazta, hautaketa gazta. Gaztenak. A ber, ez da zerbitzari bat bakarri daukasuna gazta kontuetan ero. Izatea da, jatetxe bat dana gaztak edo dauzkana, baina bestela, izatea badaude ikastaroak fromelierrena. Hau da, gaur egun, olako taulak, ez? Gazta taulak eta jatetxe batzuetan ateratzen dituzte, ez? Orduan, fromeliarren lana da, berdina, baina gaztarekin. Horra aldatzen da, ze gazta, lehenko eta behin, zure guztuen arabera eta noski, eta egero, gazta kombinazio ezberdinak egitea horrelako gazta taula batean. Eta berak, esate dizu, lehenengo hasiko zine, hoberena izango zen gazta honetatik hartu, gazta honen lagungarri moduan erabili alditu maspasak, edo erabili alduzue beste
beti izaten dute zerbait, eta gero aldatzen jutea, ez? Da gero gazta honetara pasako sinateke, eta hori. Eta gaur egun, bueno, ikastaroak eta ari dira gero eta gehiago ematen honen inguruan, eta ni iruditzen zen mundu bat oso interesgarria, asko jakin behar dana. Pilo bat. Somelierren, ni somelierrak ikusten ditu. Ez que daude mundu bat, Bueno, sudurra sartuan, eta horrekin ja esaten dizutela, da ez dakiz ze ardo, eta gutxiora hau Ribera da bat da, ero Katalaginakoa da, ero Bordokoa, ero berdin zait. Horrek botatzen dizkizutenak. Eta gero urtea eta jasmatzen dutenak nungoa eta dana nik zeu. Bai, gaina... Miresmen guztia. Miresmen bat, nola asmatzen duten ze urtetakoa dan, gaina ze zonaldetakoa dan, ze... Hori da, asko ikasten. Asko ikasi eta asko probatu, ez da? Baina, besterik ez da. Baina probatu, Probatu, bai. Ikuste dituzu, somelierra nola egiten duten, agoan sartu... Eta gero bota egiten dute. Eta gero bota egiten dute, hori. Horako, €100 gardu batekin bota ez da. Edukazio pixka bat, ez dakit, errespetua egin duenari, ardo hori egin duenari, ez dakit, masti horri errespetu pixka, nola hor, bota, mesedez, hori barrura, neurrian, baina, hombre, jote maza txakolikata batera, hor guk ernikat ikuste joan iskina batean, eta esate oso, ostra, horretanak ez dituzte erako. Ez, egiten da dastatu eta bota. Bueno, behitu, fromelierrak ere badaude, ikastaroak eta badaude, gainera ikastaroetan ematen dituztenak, normalian dira, hemen gazta hau lehiaketetara eta mundu mailako lehiaketetara joaten den jendea, eta ni beti esan du, zerbitzari batek gutxieneko gauza batzu jakin behar. Hau da, zerbitzatzen duzunean plater bat, hau eramaten duena, zer dauka errezeta honek? Ez dakit, galdetu imar dut. Ez. Hor gaizki. Eta jakin behar dute ere saltzen, Ze azkenen beraiek saltzaileak dira. Saltzaileak dira. Bueno, nik hause salduko deten bezala, hemen eduzue nire kuiatxo entxalada. Ikusi dezu, Misterio hori gabe, baina polit geratu zaigu. Eta zerbait ezberdinan, mintzen. Azkenean jende guztio ensala bat eta zer da letxuga, tomatia eta kipula. Hortikan atera, Atera hortik, eta ez dakit. Pila de ensala de moda eta sasoikoak eta momentuan. Ikuste dezu, hone dauke gazta, dauke urrei azpikoa, kuiatxoa. Ergula sartu du! Ergula sartu du! Hau, Barmin. Ona, Bai, gaztarekin. Hemen digan aurrea, beti. Oso ona, benetan, gozua eta plantxatik pasatzearen ikutu hori. Eta batzutan ez dakegula zer egin kuiatxoarekin eta horrela, eta aukera paregabea, entxalada goxua, eta bikaina. Mil esker denoi, horri izateagatik. Bihar ospirala, bukatzen da astea, baina gurekin bukatu bezala. Bueno, eskerrik asko. Agur.